Euken argi geratu da gaurkoan asmo guztiekin atera zerela garaipenaren bila. Gehien ikusi gogun txurronaria zu izan zea, une oro tropel buruan, beti metro batzuk irekitzen, baina inoiz ez duzu lortu bakarrik alde egitea eta esprintean ezin izan duzu. Bai, egia esan lehenengo itzulin pixka nahi nun karrera berbere lekun jartzezan, ritmoak intala, baina bueno, lehenengo liernia eta gero aldeitea suertatu zait kanioneko Emily Dixonekin. Beak etzun fuerte tiratzen, nik bai, esan dugu, janon bidea egite den da gortzen. Azkenen karrera gortzea zean ere helburua, azkenen ez da luzea, 72 kilometro motza da, eta etzi joan hori eztan ere alde. Gero harrapatu gaituzte, baina egia da hor pixkat buruz plan aldaketa tinbarra izan detela eta berriro entxufatu bukaerako. Alare igoeratan fuerte ikusi naiz eta azkenen alemanakin alde indet kanionekoa eta bigarren bukatu ez. Esperinan ondo ezagutzen duzu, askotan seguru indezu horrelako esprint hau zehazki, kurba beti garrantzitsuna da hor sartzea ez? Ez dut askotan esprint hau bi aldiz, baina ja espaldi eta banekin gakoa nun zeon, banekin zein behar nun, argi eta garbi ikasitan eukan eta katxain dut ez naiz lehenengoa sartu eta gero ez naiz izan kapaza behi aurratzeko, banekin aurrena sartu behar nula eta katxain dut eta nigan hartzen dut eta taldea eskerrat, kiston lan hain dute eta bigarren. Zorionak. Eskerrik asko.